Eskubide sozialen gutunak pentsionistekin batera urtarrilerako greba deialdi orokorra egin dute. Eta bestalde, Marabillas gaztetxeko 22 gazteak absolbitu egin dituzte. Bitartean, Altsasuko 7 gazteak dagoeneko 3 urte daramate ziegan. Iruñan manifestazioa larunbatean. Eta beste kontu batekin, Katalunian orain zestapunta delitu bihurtu omen nahi dute. Bai, delitu zestapunta. Gertatzen dena da, lotura bat bilatu nahi dutela. Eta ezin. Sekretutxo bat esango izuet, lotura kontatuko izuet. Elkartasuna, horixe da lotura. Euskal Herria Kataluniarekin urtetan izan duen elkartasuna. Eta hori da, islatu zena ere larunbateko manifestazioan Donostian. Eta elkartasuna hitz egiten ezin ahaztu du Txile. Ikusi duzue, 42 eraildako baino gehiago eta minutuz minutu gora doa. Atxilotuak, bortxatuak, torturatuak. Eta nire galdera da, eta nazioartean non dago? Non daude Venezuelan aurka atera ziren guzti haiek? Bai, barkatu. Hauek laguna dira, ezta? Hauekin ezin sartu eta isiltasun mediatiko instituzionala hori izango da. Eta bitartean, Espainian, estatuan, 3 eraildako 48 ordutan, 3 emakume erail dituzte 48 ordutan. Gerra non nahi. Baina guk argi daukagu. Guretzat importantena da maitasunaren apologia. Eta horregatikan atortxurrokeko sarrera guztiak jada agortuak daude. Denak agortuak, maitasuna, apologia. Eta nostalgikoentzat, badakizue iragan asteburuan, lapoia eta barrikada, drogasekin. Eutsi goiari, kolpez kolpe. Rock'n'rollaren etorkizuna, hau dela! Etira telatikat! Noraino matutuko, gure buruan azaitzeko zeritik oso honekin. Plantaren matxinara, zerbait dukabituz, gure buruetan ezenkera ez da dizun gartuz. Unai, hasteko eta pixoat berotasunean sartzeko, eskatuko nizuke, ikusten dugu zer gertatzen ari dan Katalunian, baina analisi txiki bat egiteko, trinkotasun bat emateko nola esango zenuke? Aste bete eta gero nik uste dute esan daitekela politiko asko jokozkanpo ditu dirala, eta diskurso asko ere bai, jokozkanpo, alde guztitakoak esaten zena Kataluniako prozesua baketsua zela, ikusten da ere badaudela manifestazioan ikusi da istiluak ere egon badaudela, nik uste dute inguruko azalpenak ere ez dirala askotan egokienak izan, bertako gaztea dira, horrek gazte generazio berri bat ere agertu da, horrek esperantza izpi batzuk ere ematen ditu, eta politikoak atzetik datozela, ez dakit hain uste dute atzo batera zutela autodeterminazio eskubidearen alde parlamentan bozkatuko dutela eta bestea, nik uste dut norabide honean urrats bat dela, baina ez dela nahikoa, gehiago espero zitekela, politikoagatik, eta aurreko astean aipatu nuena, hemen herri antolatua mugitzen ez baldin bada, ez da ezer mugitzen. Eta Euskal Herriari begira berdin, Euskal Herriari begira nik uste dut ere gehiago espero zala klase politikoaz. Hemen ez dakit hortaz hitzen dugu gero, baina manifestazio bat egitea nik uste dut ez dela gauza duen bezala ikusita, ez dela nahikoa inondik inora. Eta gehiago exigitu hartzaiela gure ordezkari politikoari eta jendarteari ere bai, noski.
Farola, Paola, Parolin eta Zarambolas, milaka izen, baina destinu bakar, Espainiar estatukuaren etxai nagusi bilakatzea. Leila edo Peresila itxaskozkorraren aurkako aferaren ostean, etzen eraso handiagorik egon Espainiar armadaren aurka. Kakikumeak kaka eginda, baina ze kulpa du Farola gaixoak. Animaliekin bezala, ez alda farolisten elkarterik. Gaurkoan, gantx inspektorea zalantzak uxatzen saiatuko zaizue. Hauetan, Madrilen edo kontrobersia onda farolen inguruan. Hor, farolak bat eta paraikaidista 0 dijoa partidua ingoz. Nola bukatuko da partidua? Gaizki. Goiaz modura. Goiaz gaizki goiaz eta gaizki ametxuko. Catalán. Un par de preguntas. Yo no parlo catalán. Este fin de semana han estado de moda las farolas. Las farolas. ¿Has echado algún farol en esta vida? Bueno. Vas de coña tú, Mueves, trágame tierra, un farolito en tu cintura, un farolito, ombligo en luna, un farolito en las estrellas. Opa, Gaixo, egunon. No, estamos preguntando sobre las farolas, que parece que son muy peligrosas. ¿Las farolas? Sí. Babia Turano. Babia Turano. Hain peligrosoak aldia farolako, hainbesteko kexata eugitzeko. Nik etzekia munteri. Nik uste baietz. Hemen ez naiz bizi, ni Indian bizi naiz. Indian bizi naiz. Eta gauze horiek ez ditut ulertzen. Apa, Gaixo, egunon. Ocupáis, muy ocupados. Vale, si queremos preguntar sobre las farolas. Un farolito, ombligo en luna, un farolito en las estrellas, un farolito, trágame tierra. Bai. Bai, ez? Oso peligrosuak. Maliekin bezala ez alda farolisten talderik. Aizie botzen manitu. Bai, ba. Horren peligrosua bestela astu ematen. Religiosa naiz, grupo baten zehatu nintzen, da, formazioa eta misioneras de Cristo Jesús, de Javier. Eta juntatzen badia parkeko bankuekin eta seinaliekin, zeingo dute orduan gauza guztiek? Zekian mate. Musio bai, azoraitu. Gazur rotzeko eta. Egia gaino jo. Farolak bat, paracaidista 0. Nola bukatuko da partidua zure? 3-3. Asking you because this weekend there was a paratrooper of the Spanish and he fell out and he fell in the street light. Oh. Yes, and it was really really matter for the Spanish people, and they said, oh, the street lights are really dangerous. So, but we think the street lights they are only for illuminate us. So I don't know why the Spanish people say they are so dangerous. Batzuntzat izango ia ez, igual, patua. Zutzako ez dira peligrosua. Ni nahiko arazo berezirik ez. Hombre, parrandan igual, bakizu, olakoak erda. Baina lagundu ezakete bai batzutan, Bai, baina bakoitzai emateio igual meziduna. Turn down for what? Turn down for what? Mundua txikia da lagunok, baina bada ari bat hor nonbait, Chile, Hong Kong, Barcelona, baina gurean zer, Euskal Herrian zer. Hemen Frankorekin bukle batean gabiltza, behin eta berriz, baina azkenean zeinen eskuetan geratzen da errelatoa. Betikoen eskuetan, noski. Baina munduak etenik ez du. Eta gu gaur gurean, Gernikako azokatik hasi eta Durangora joango gara. Eta gaur gainera badakizu zer izugarrizko esklusiba daukagu gurean. Bai. Oier Zunigarekin egon gara.
Bera da Durangoko azokako kartelaren egilea, eta guretzako izan dugu gainera, bera gauza gehiago egiten ditu, baina entzun dezagun hori. Durango gure bizitzen parte da ere bai, ez? Euskal Herritar ororen bizitzaren parte. Beste herri batzuetara ezkoaz urtean inoiz, Durangora behintzat urtean behin bagoaz. Eta Gazteletxe, Nafarroa da. Nafarroa izan zen, bada eta izanen da. Gora Nafarroa libre, gora... Bai, alderantziz. Nafarroa libre. Eta alaxe, egoera honetan hauteskundeak. Ilusioa, gogua gainera gutxi izan ditugu azken aldin. Baina tira, hauteskundeak edo ez, zuek lasai. Ze hauteskunde egunean Donostian adibidez ezin baduzu bozkatu, lasai, Behobia Donostiko antolakuntzak izugarrizko pasa egin du. Supersurre eta leitzarangoak egin zutena motz geratu zaie. Ikusi, denak harrapatuko gaitu. Eta badakizue, 3. saioa dugu gaur, baina ez joan, gurekin geratu, ez zarete damutuko. Asteburuko irudiak izan ditugu gaurkoak eman, esan dugulako gerra egon badago, baina gerra feminista izango delako. Eta lehenik eta behin esan diatenez, tamalez ez nintzen anegon, baina ostirala izan omen zen egun fuertenetarikoa. Eta Ana, zuzenean zuri badakidalako hautsak arrutu zitula, zuriegia gara? Bai, zuriegiak gara mikrofono bat, errepresentazioa, kamarak dauzkagunak eta holtza batera igotzeko aukera daukagunok, ez? Gu bai, gu zuriegiak gara eta hori da, korapilo bat askatzeko baduena mugimendu feministak, ez? Oraindik enteratu ez bada norbait, egon zen horre mahai bat dekolonialitatearen inguruan, eta izan zen sekulako belarritik tirakada handi bat, ez? Emakume zuriok interpelatu gintuzten, beraien aldarrikapenekin, esanez 3.000 pertsona elkartutako jardunaldi batzuetan emakumea razializatuak 30 bat zirela, hori lehenik eta behin, hori ez da egunerokoaren isla edo. Deitzen zaiela soilik dekolonialitateari buruz, alegia, beraiek bizi duten zapalkuntza konkretu horri buruz hitz egiteko eta ez ditugula kontuan hartzen gainerako beste gaien inguruan hausnartzeko, ala agenda partekatu bat sortzeko, eta bai, interpelatu gintuzten zuriegiak gara eta ez diegu guko egiten gure privilegioi, ez? Hor gero tirabira bat egon zen, hain zuzen, guri emakume zurioi dei egin zigutelako, eta oso erraz identifikatzen ditugulako, ala oso erraz identifikatuta dauzkagulako ze zapalkuntzek zeharkatzen diguten guri gorputza, eta izan daiteke emakume izatea evidentemente, ala beste gorputz ez normatibo bat izatea, izan daiteke gure kasuan lesbiana izatea, izan daiteke, eta hau atera zen, hizkuntza zapaldu baten izlar izatea, nazio zapaldu batean bizitzea, ez? Badakigu zapalkuntzak elkar jarrita daudela, lagurutzatzen direla, eta uste dut hortik atera behar dugun irakurketa dela, ezin garela eskudatu edo guk jasaten ditugun hoietan dauzkagun privilegioi uko egiteko, ez? Beraz... Noizian belarritik tira egitea ere, balio digula, ez da? Balio digu. Asteburu honen inguruan azken brotxa eskatuko nitzuke titular motz moduan. Titular motz bezala historikoa izan dela, ez? 3.000 feminista elkartzea bera hori ja historikoa da. Hausnartzeko, saretzeko, partekatzeko, zoragarria izan da, nik uste dut, eta antolakuntzatik zioten, ez? Hau ezin da Durangon gelditu, Durango amaitu da, baina orain hor eman dizkiguten belarri tirakada horiek eraman behar ditugu gure espazioetara, gure militantzia espazioetara, eta hor landu, eta ea hurrengoetarako ez dugun beste 11 urte itxaron behar, ez? Hori da. 11 geratu da dila hemen, 11 telebistan, baina ez 11 urte. Jamaika. Hori da, Jamaika, hori da.
gabe, lasanaiak bizkarturik daude, goen kalek oilategia dirudi. Joder, Andoni, estos tienen menos diálogo que una película porno. Eta lasanaiak elkarri mokoka bizi dira, egunetik egunera, lasataren itzalera. Otegi Junqueras, que hoy se lo recordaba incluso desde la cárcel. Bueno, tenía que pasar, mi nombre tenía que aparecer. La última vez tardó 30 segundos y hoy aproximadamente 2 minutos o algo más. Hace un tiempo de la hostia. Ai, ez dakit, Franco zer, baino Maria Luisa hau ikusiko balu. Akabo bere geranioak, baino betirako, Eta izue, bitartean, ikusten, beroa edo izango ote da, begira ze abaniko eder eta polita daukagun, hauteskunde berriz gogoakin, nik kristona, ikeragarria. Gogoan daukan berri hauteskundeak izateko, eta zu, ziur ere gogotsu zaudela. Aizue, eta badakizue, bitartean Voxekoak doako publizitate egin diotela Aizpuru enpresari? Bai, doakoa. Aizue, normala da, 128 bozka izan zituen Voxek Hernanin, Normala da eskertza txiki hori egitea. Baina aizue, bitartean guk ikusten ditugu hemen hauteskunde gau hontan eta egun hauetan eta aste hauetan denak gizonezkoak, denak bueltaka eta bitartean indar erakustaldi ikeragarria Durangon. Salda, badagoelako, 3.000 emakume, ikus dezagun Durango. Esango duzu, zer ari da naroa Euskalteleko kikara honekin? Ez, hau ez dago salgai, Ez dago bat ere salgai, baina gero azalduko dugu pixkat gehiago kikaraka dau, zer dan Gaizka Izagirrek, badakizu zer, kolpez kolpe, asteragoaz. Azaroak 20 da, 20N, 11 AIN, badirudi ez dela amaituko Frankorekin tema temosoa. Antxeti Inquisidorea, martxan! Gaur, azaroak 20 da, 20N, pixat fetxa horrek edo zekartzei zuen burura. Azteko Franko hiltzan eguna, eta gero bai, muguruz eta probar akatu zituzten egun hori ere. Eta, 20N, Franko hiltzela, orain Franko atera dute, baina, ez urretaz aparte, zerbait gehiago atera da, ez? Hor hilobi horretatik. Bai, urten da frankismo guztia berriro, berekin soldadu guztiak, eta oindeko Vox, Santiago Laguna, Alkozala Beragaz batera sartu berriro. Eta hori, ikusten da mundu mailan berriro fasismoa eta zelan hasi da loratzen, Beragaz batera. Hala ere zaizu iruditzen Pepen barruan zegoela frankismo hori, badirudi bain armariotik ateratzen direla, baina, nahiko lasai ibili dira. Azkenian egon dizen rifatxito grupoagaz bai, hori da, fasismoan representazioa, baina, esan alda, izen dela, izen polita guagaz, eta Vox jundala guztiagaz de frente esaten gu gara olakoak, bestiak esten zuten. Igual, eskutatzen zuten, esaten zuten modu politau baten, baina azkenian zeukien Frankon ideal berdina. Hori da, UPen
Nafarroan, frankismoakin ez duela, biktimekin ez du ezer ezin, Joseba Sion izan da aurrerakoia, baino. Templo hortatik saiatu bateatzen Mola eta Sanjurjo, orduan hori aurrera pauso bezala ikustea. Oain, Navarra Suma ikusita udaletxean gauzak okerra, baina bueno. Fatality! Debate elektoralian ibili zen Iglesias kasi supliketan besteari que no paktase trifatxitoekin eta juteko beregan, eta azkenian Sánchez epe ikusita bere interesak nundi doiesen da botuak nundik aldauzen lortu eskumia jaurreiteko biko da, eta biko da Podemosek eitia indarrasko, eta bueno, aparte azpiti datozenako bai Kataluniakoak eta bai Bilduk eta lortu dauela boste representazioa, horreko bai lortuko da bedana batera koalizio sortuta, aber lortzen dan, bida, bestela Huesca jongo barriro horra, nina zela emakumia. Frankismoaren erentzia edo, zuzenbidean edo konstituzioan somatzen dute, oraindik zuek bigarren mailan zaudete, eta baina, bueno. Bai, adibidez, baina ere administrazio zuzenbidean ley de expropiación forzosa, lege zahar hori frankismo garaikoa dela, oraindik gaur egunera gabe. Baina konstituzioa da 78koa, orduan 78tik ona indan dana, ez dakit gainera ipinten da bezain beste zailtasun konstituzioko edo zer aldatzeko, hori ja da modelo zarra, osea, frankista alko esan dana, tal cual ipinita da moduan kumplidu bidala, osea, ezin dozu sartu reformat konstituzioan, ez da, osea, badago aukera, baina ipintatu zen zailtasun guztiekin da ia ezinezkoa. Osea, Frankok atado bien atado utzizula dena. Bai. Horreko konstituzioa posible da etorkizun bateako noski, idazten zen maka gaur egun. Republika independiente bateako beharrezko izango du konstituzio bat, orduan beharrezkoa da ia astea idazten. Ze artikulo idatziko zenukete lehenengo 10 arte? Bueno, asteko Iruña kapital. Batasun, Euskal Herria bana ezina hoi dudatan jarriko nuke, nahiko baluke Nafarroak edo Lapurdik Euskal Herritik independizatzea eta bere estatu propio bat sortzea, eskubidea emango litzaioke. Arlo sozialeko beste artikuloren bat edo? Hizkuntzan ipini dugu gure testu juridiko zein eguneko guztiak izatea euskeraz, euskara lortzeko indar instituzionala, zuzenbiden bebai, gauz ikasten euskeraz, baina testu ia danak, claro, traduzioak eskatzen dago lan asko eta inbertsio asko, oinio deko guz erderaz, eta gu formatzen bagaz erderazko testuekin naiz, eta euskeraz ikesi, gero horrek arlo laboralean altzen garenean, motozku zailtasun bat, ez? Irabiltzen dugu termino juridiko erdaldunak danak. Esan izenbiko jartzen da igual partiduetan edo etxeetan egon bida, ez dakitzen bat emakume, ez dakitzen bat hori kumpliduko zen, rajatabla, gauza guztietan, eta emakumien legiak inbiko zabi esan emakumiak. Ezin da behin abortoko lege bat, ezin da behin pertsona batek aborta. Estatu golpea Bolivian, Evo Morales presidentea Mexikon eta jatorrizko herritarrak masakratzen. Eta oraindik batzuek hemen diote Evo Moralesek dimisio aurkeztu duela. 6 hilabete beranduago, 140 milioi euro gutxiago eta 52 fatxa gehiago. Bejonda izuela. Gaur bukatu da Tsunamik Demokratikek Junkeran mugan egindako deialdi hori errepidea ixtekoa eta benetan indartsua izan da. Eta gurean atzo, 18 kilometrotako auto ilarak lortu ziren Euskal Tsunamiaren olatu horren poderioz indarrez. Benetan, olatua Euskal Herrira ere badator. Eta beste kontutxoat, Gladys del Estalen dokumentala jada eskuetan daukagu. Beraz, has gaitezen, kolpez kolpe. Mehatxu nuklearra 70. hamarkadan iritsi zen gure lurretara.
zora garrila gaizka. Eta zein behar dugu, hau olako lortzeko ez dakit, ni baukat, baina beste baten ebelin badu zein behar du. Bai, kikara hau eskuratzea oso erresa da, hainbat bide lagun topatu ditugu eta horien artean Elkar izan da, beraz, oraingoz Euskal Herriko Elkar denetan topatuko ezue kikara hau, 9,89, bai, 9,89, ez 10, 9,89, bai. Euroren truke topatuko dezue kikara hau, oso horreza da, eta gainea, ikusita orain kolpez-kolpetik elkarrizketa egin didazuela, jakin ezazue atzo bertan 10.000ko kikara eskari berri bat egin genuela, ze zuen audientzia datuak eta ikustaldiak eta zuen inguruan sortzen den zaparra da hori kontuan izan da, imaginatzen dut, jendeak bideoa ikustean nahiko duela zuzen antentan ajun, beraz, 10.000 kikara ingururen eskaria egin dugu, motz geratuko gara ziur eski, izan dezuen oihartzuna kontuan izan da, baina, bestela egingo dugu beste eskari bat. Eta esan bezala, Elkar denetan, 9,89 euroren truke, aurreko zetik aurrera, eta, jakin, norbaitek interesa baldin badu, adenda bat daukazuelako, edo enpresa bat, edo elkarte bat, edo nadalakoa, eta kikara hau bertan salgai izan nahi baldin badazue, kikarakada.eus webunetik idatzi, eta erraztuko dugu guk formula edo esplikatuko digu nola egin. Jartzen du, pixkat bere burua gorrotatu behar du goizetan ikusten dunean ispiluak txuria ez den irudi bat ematen diola, ezta? Nik uste dut, ari gainean hitz egiten pixkat gai honen inguruan, ezta? Hori, ezta, supremazismo hori jatorrizko herritarrak aldentzea. Gero, bideo honetan esaten duen bezala, lasai, daukatena azken finean zer da? Jendearen bozka, eta horrekin ze? Kaixo. Horrekin horri ditzi zaio demokrazia eta herri batek aukeratu duen agintaria izatea eta zuri aukeratu zaitu militar talde batek. Zu golpe estatu baten ondorio zaude hor. Ondorioz ezakit, olako klaseak ematea... Kontan hartu ezagun oheak eta zalantzan jarri dutela hauteskundetan emandako emaitza portzentai batengatik, baina ez dutela zalantzan jarri kuorumik gabe osatutako parlamentu batean emakume honek bere burua presidente bezala hartu duela eta ez dutela zalantzan jarri, ezta? Hau da, Venezuelan eman genuen autoproklamado Guaidó presidente izan nahiko katxondea da, ez? Edo zein proklamatu daitekela, edo zein lekutako presidente, inolako baldintzarik gabe. Hortzaude, compañera, nik ere aldarrikatzen zaitut presidenta bezala esatez zu inorrek ez zaitu izendatu eta zuk izendatzen duzu beste bazora. Eta nola ez, esan duzu Europako Parlamentuak ontzat ematen duen, quorumik gabe osatu den parlamentu batean, konstituzioa hautsiz, hartu duen kargu ustezko kargu batez, oraindik Evo Morales denean berez demokratikoki eta legitimoki Boliviako presidentea zeberak emandako dimisioa berez asamblean irakurri eta asambleak onartu edo ezeztatu behar du. Beraz, bitartean oraindik Evo Morales presidentea. Alare lehengora itzuliz arrazismoaren gaira eta kontuan hartu behar du 14 urte hauek oso potenteak izan direla, zerrenda oso luzea egin daiteke egon diren, hobekuntza sozialena, kulturalena, politikoena, baina ez ezagun ahaztu 500 urtetako kolonialismoa dagoela. 14 urtetan zoritxarrez horrelako iraultza, horrelako prozesu iraultzaileek egin dezaketena ez da inbeste atzean dagoen karga guzti horrekin, ezta? Orduan hor, estrukturala rasismoa, estrukturala klasismoa, Kamatxo eta Mesa eta hauek dira Santa Cruz eskualdekoak, hori bada eskualde bat, gehiengoa txuria dena, oso eskualdea aberatsa dena Boliviaren baitan, eta diez beraiek, con todo el morro, aldarrikatu da beraiek autonomia bat nahi dutela, ezta? Beraiek beste herri bat direla, beraiek txuria direla, eta autonomia bat nahi dutela, gune aberatsa beraientzako hartu, eta beste guztiak, lasai asko, gutxietxi eta pobrezian egon daitezkela, ezta? Orduan, hori dena azaldu gabe ezin da ulertu gertatzen ari dena Bolivian. Eta gertatzen guri bizten zaizkigula dela, lau irudi horrela moztuta eta oso simple laburtuta. Gabon deizuela guztioi, gaur azaroaren 20, 20N. Euskal Herriko historian hiltzatuta daukagun eguna. Baina egun hau gogoratzeko ere aurrera jo behar dugu eta horretarako Euskal Herriko Unibertsitatera joan gara. Eta ez dakizu ez erantzun diguten, gauzatxo bat bakarrik esan dizuet. Euskal Herriko Errepublika Federal Feminista eta Euskalduna.
hobeto. Euskal Errepublika independiente bateako beharrezko izango du konstituzio bat, orduan beharrezkoa da ja hastea idazten. Bueno, hasteko Iruña kapital. Nahiko baluke Nafarroak edo Lapurdik Euskal Herritik independizatzea eta bere estatu propio bat sortzea, eskubidea emango litzaioke. Eta emakumeen legiak, inbiko zabi esan, emakumeak. Ze, ezin da behin abortoko lege bat, ezin da behin pertsona batek aborta. Eta bakean bizitzeko eskubidea? Bakean eta aske. Horrela bizi izan zen Mar Gandurain. Ikusten duzu zenbat gauza dakartzagun, azaroaren 20, asteragoaz, kolpez kolpe. Iritsi da! Bazen garaia! Eskerrak eskubilai! Hementxe da. Ez, hau ez da. Durangoko azokaren 54. edizioa ari gara. Bizkaiko hiribildu honetako kultur erakusleioa. Eskaparate politiak jarri dituzten honai. Aurten guzta, dotore asko erakutsi eta bide batez diru pixka bat egiteko. Egun hauetan asko hitz egingo da azokaren A aldeaz. Baina zer ote dakigu B aldeaz? Ilargiaren alde iluneko biztanleak ere ez algara? Gantxet, strikes back! Bai, ez? Bai. Abadiño. Berriz. Bale. Txakur berde urdinen artean, txakur gorriak. Zaizate hemen? Txakur gorritasuna aldarrikatzen. Maloetako bat. Hemen ze, basakatu asko aldabilo. Ez. Nahiko katukume izan dira gehienak, Bai, basakatu gutxi gonda aurten. Basakatuak igual atxaldeko behatzetatik o gaueko behatzetatik aurrera. Eta Palentinoan, eta Plateruenean, eta bai, egongo dira. Ordu txikietan egongo dira, fijo. Bueno, Durangoko azoka, zenbat urte zuek Durangoko azokarekin harremanetan edo? Ondara izan 15-20 urte, bai. Batutan juer gara eta beste batutan azokara, baina... Geixo juer gara, ez? Ambientia dago, Ekin ikasi dugula ez dela moskortu behar azokaren bezperan, eta itxon behar dela larun batean moskortzen giren. Jende gaztearengan esperantza handia dauka jarrita, baina iruditzen zait, esperantza bere hortan ere ez dela elikatzen, jaten eman behar zaiola, eta hortarako, baliabideak jarri behar zaizkiola. Ideologikoki ondo dago, baina gero, gero daneti da. Aldo nintzen etxean urrengo egunean, ospital guztiak arakatua, poliziaren komisaldegiak eta garai horretan gainera sakelako telefonorik gabe. Beraz, historia ilunak egon badaude. Zure zenbagarren aldia hemen Durangon zaudela? Lan egiten hemen, nire lehen aldia da. Irudienea, zer da irudienea? Irudienea, zinema eta aurrentzako, jendearentzako mundua ezagutzeko zer nolako gauzak bizi izan duten gure arbasoek edo. Zer dakau Durangaldean? Urkiolako parke naturala, besteak beste. Abenduak 6an Izurtzan Gaztardogi azoka dago. Beraz, zer egin ikusi eta ikasi badago Durangaldean egun hauetan. Bueno, eta hemen, San Agustinen, estenatokia. Landako estenatokia pixka bat zer dago? Arte
eszenikoei eskainitako gunea. Ez dakit, hola, anekdotarik edo kontatzeko, edo pixka bat, hola, mila eukiko jozu baten bat, hola. Baina sekorretan holan, bata bote prontuan. Bestakik, Hola, gure artean ez da inorren teratuko. Ez enteratuko, baina, ez dakite, gaur, ez dakite, oaindik ez, aurtengo anekdotarik. Iazkoak edo beste urtakoak, hola, baten bat. Pentsatu barko garrapatzen, hau, ez dakite. Bera gororatu eta Bai, ez dakit. Ez digu kontatu nahi. Erazu goratzen da, zeimerra. Desastre, teo. Soka pastel bat izango balitz, ze osagai eukiko lituzke, hola, rezetak. Pontxop. Pastel bat izango balitz, bizkotxozkoa izango litzateke, ez? Lagun bat ez zeban, hola postureo kultural asko, sarrin liburua fijo gauziko, hori urtero. Gozoa, niretzat gozoa gehiena. Gizarremanetan beti dauen bezala, lantzean mikatza, garratza. Turn down for what? Bale. Bueltatuko alda horoskopoa euskal prentsara? Ezagit, ondo, printzipioz. Bai. Jende gaztearengan esperantza handia dauka jarrita. Teiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz begira. Asteazkena gabeko 10:00 aurrera. 11 telebista. 11 telebista. Venga ba, aio. Carolina Muñoz du izena eta desagertua dago. Poliziak dio ez dakiela ezerrez. Dirudienez, emakumeak bakarrik desagertzen gera. Emakumeak hilik agertzen gera. Baina ez, erantzulea bada eta gu ez gera atzean geratuko. Eta Euskal Herrian emakumeak ere ez gara atzean geratu. Mezua argia izan da, hitz moreak ahoan izatea bakarrik ez du balio. Ez, autodefentsa feminista behar da. Eta bitartean, tatxatxan, estatusa. Ez etzala hauen astu naiz. Eta Señoraren eta Espiritu Santo. Estatusa, berritxarrak hori de hitz egin duguna azken egun hauetan, hori de ikusi duguna leku guztietan. Eta polemika ere ugari. Tabakoa, mea culpa, nik ere errenuen. Kontzertu neon baldin bazate ikusiko zenuten, pantaila handi baten jartze zitula hainbat mezu, hoien arten bat erraldoien ezintzala erre, gure aurreko gerretzen, gure ondoko gerretzen eta gure atzeko gerretzen aiziana. Ez nazazu tontatzat hartu mesedez, bale? Hor pantaila erraldoi baten egon da kontzertua hasi, baino ez dakizen denbora guztin zehar, oain argik itzali dialako, baino pantaila erraldoi hortan zion mezu argi eta garbi bat, erraldoia. Hau kolpez kolpe da, eta gauzatxo bat esaten dizuet, Emakumeak garrasi ere egiten dugula, eta nahi dugun guztitan, eta batzutan gehiagotan ere. Eta gaur garrasika esango dut, eta hitz gogotsuekin, gaur gurekin, Tesa Andonegi, Amaia Ereñaga, eta Miren Legorburu izango ditugula. Bueno, Tesa edo Marilyn Monroe... Eta kontutan hartuta astean behin egoten garela mehatxuekin ez gera etorriko, Akaso hartxoren bat artean behin? Egunean behin eta gu astean behin gatoz, baina hau eguneroko kontua da. Ez da mehatxua, edo bai, kolpez kolpe.
Zuera okazu egita, sentitzen. Ze sintonia ona, nik uste torbidean da biltzala. Zer utzen zaizu, nik uste hau ikusita, noski egun hauetako gaietako badakizue maratoia, ITB maratoiaren inguruan, minbizia duten aurren inguruan izango da aurtengo maratoi hori, eta bueno, horren baitan, Lauteilatu abestia jarri dute martxan, eta bueno, ni leno komentatu diet, hasi baino lehen, Lauteilatu entzutaz pixka nazkatu nahi zela esaten ziaten, ez oso polita da, bai, ez bairik gabe, ikeragarrizko abesti polita da, baina saturazio puntua. Twitterren irakurri nuen batek jarri zuela, ez? Badirudi hemen norbait kanpaina egiten ari dela, gorrota dezagon Lauteilatu. Osea, ez, igual arerioren bat edo ituitzen... Ba, ez dute lortuko hori de. Baina txistuarekin jotzen nahi zen hori Lauteilatu zen. Bai. Nik ere ez dut rekonozitu. Zaitzea esaten, gaizkizu dutela? Ez, baina... Txistuarekin zer egin daiteke. Txistuak bere muga dauzka. Hori ere beste programa bat, horrek ere beste programa bat. Ez gerantzen eman lehizute baino erraren zaila. Txistua da, en fin. Tordon, bai, izan pi, justo zatitxo hori. Bueno, nik uste dut ez nuela espero irudia bera oso garai bateko irudi, osea, Itoizek gure generazioaren zait suposatu zuen zerbait aurrerakoia. Iraultzailea. Bai, urbanoa, ez? Osea, beste estetika bat, beste musika bat, beste ez dakiz zer, orduan ikustea lehen garaiak, ez? Irudikatuak horrela gizonak alkandora zuriz. Itxoin, miren, gainera lasai ez, eta gainera eskertu egin zuen da, zorionak. Zorionak, olentzero ateratzen izala balkoitik handa, ze irudi bukolikoa, ez da? Baina, zuk esan duzun hori ere, miren egia da, ez da? Ze itxura, baserri handi hortan, ongietorri gabonak, edo ongietorri Euskal Herriko gabonak, edo modernitatea ere hemen existitzen da. Ze irudi izan hori, eta ze publizidade doakoa? Neri Lauteilatu iritu ze berriro ere kanutoa erreta, baina kolokon daukadan ikusten ari naiz, nire atxona txistua jotzen, eta gero konturatu nahi Iñigo Urkullu zala. Bueno, pues hori daukatzen Lauteilatuko ikuspegietan eri ezberdina da. Zingo jo. Zuk esan dizula, Urkullu ezakite, adin ingurun ezakindola ibiliko zaten Urkullu, eta zu hortik. Zuk esan dizu kanutoak erretzen, zuk uste duzu kanutoak erreko zituela bere garaian Urkullu? Nik ere ez, nik ere ez. Etzen hon erretzen? Ez da pentsatu. Ez, gaina okarrena da egia dela, Nahi bai, baina ez. Ez, niolako rebeldea nintzen, eta... Kontrakultura. Rebelde sin kausa kontrakoa. Ni tokatu zitzaidan, 80. hamarkada Oreretako institutuan, Beraun auzoan. Niretzako momentu harretan pastan rebeldia punto bat. Drogarik esartzea? Bai. Ara. Nire justo kontrakoa. Horrela bizi nuen. Badakigu Tesa eta Amaiaren iritzia zen. Tesa, zuk imaginatzen duzu Urkullu porrak erretzen, igual bere lasaitasun hori horti datorkia? Eta alde ilun bat. Horrek ere beste programa batera ematen du. Alako itxura txintxua daukatenek eta oso alde iluna izate dute. Urkullu galde iluna daukatzearo. Bai. Claro, alde argia ez diogulako ikusten esaten dute. Neri etzaiti, maratoiarako proposatu duena, Lauteilatu zehatzea abestea, iruditzen zait, publizista bestela oso ona dela, Urkullu jarri duena baserri horretan, horrela jantzi eta irudi horrekin, argitasun horrekin, eta horrela uste dut ez dela publizista ona. Neri behintzat, suposatzen da. Sekulako morrua, mate. Hasigia morboekin. Txistua jotzet. Bai, baina bueno. Hasigia morboekin, da, esan Urkullu txistua morboa. Amaia eta zuk esan dezu den. Bai, hombre, nuke Urkullu nizer dakit, rap bat dantzaten imaginatuko. Funkia, ez da zer, bueno.
musika jotzeu behintzat, eta zati izo talde iluna baldin makau, Egia da. eta ere, Urkullu itxusiagoa izan zitekeen. Bai, egia da. A ber, egia da. Neri etzai gustatzen orokorrean behar bada asko sufritu dugulako personak bere itxuragatikan epaitzea eta ez da gizar. Orduan, uste zerbait. Ez. Orduan, normalian inkomodatzen naiz, eta esaten detenean, eskau itxusia da, eta jartzen nahi zorla esatik, emakumeek askotan, ez, ezatu berri izan du da, pero donde va esa con esos pelos, no sé, uste du, bakoitza daukan itxura duela, denak, eta denak... Gure Pepito Grillo zara, Eta gero, esperantza daukat, neronik ere norbaitentzat morbo edukiko eta orduan esan zauzartzen norbait. Hombre, esaten gizon esatarra den. Ez, alderantziz, hori esaten ninduan. Hau zoragarria da, Tesa eta Amaia lehuntzen, a ber, baina ez dugula esan Urkullu itxusia denik, A ber, hori ba, nire... Estilo kontua da. Hoi da, oza, nik uste dut bere adinerako eta ez da gizar oso ondo dago, ez da, ni kalean ikusi ezertaz ez dagoen ez dezuna, eta ez nitzake izutuko, baina nizketan hasten denean, igual bai. Miren, ez du kanutorik erretzen, seguroan kirolaria da, tipo zintzoa garbia, eta esan dugu seguro alde beltza, edo alde iluna eta okina gainera, dena dauka. Okina? Zer da? Okina. Okina da? Zer, okin familia bateko batetik da? Bai, lagunetako saio berezi batean ateratzen ogia egiten, bere aitonak irakatxia, eta gure gizoni ideala izango da. Esan barru marrari badeat esan barru nuen, baina igual ez dut esango, ez? Amasatzearen... Ni gauza bera pentsatu dut. Amasatzeak, masaje honak ematea berez ekarriko du. Orduan igual beste begirada batekin... Lehendakari jauna, kolpez golpera gonbidatua zaude, gu lauei masaje bat emateko. Zirutzen zaizu, Bueno... Bota boin. Zergatik ez? Zergatik ez? Tatatxan heldu da, iritsi gara Madridera. Ez dakit hegazkinez edo ez, baina seguro no, estatusa ez dakit hegazkinez datorren aireratu ote da behingoz? Eta Señoraren eta Espiritu Santo. Estatutoa, estatuti, la mafia, el Giro de Italia, la bicicleta. ¿Arnaldo? Estos señores del PNV es un pasito, pero para atrás. Ahora ya no estamos ni tan siquiera en la bicicleta estática. Ahora vamos para atrás. Un pasito para adelante y un pasito para atrás. Eta bitartean, Urkullu... Eta orain, mundu zabalean oso ezaguna egiten ari zaigun sintonia hau, benetan? Hau politika feminista da, eta izue, klitori ere politika da. Esto surge de una frase que me encontré por internet casualmente sobre cómo estimularla. La economía parece que es un clítoris gigante. Baldakizu Euskal Marilyn Monroe existitzen dela, eta ez dela Tesandonegi, ez, bera Jolande Betbeze da. Eta benetan, Black is Beltza dokumentalean jartzeko emakume puxka izango litzateke, gero itzengo dugu. Eta zuek ezaztu bihartik aurrera Durangoko azokan izango gaituzue Hamaika Telebistan 24 orduz, edozein lekutatik ikusi gaitzakezue, sare sozialetan telebistan sintonizatu, hortxe izango gaituzue zuentzat ere. Beraz badakizue, ez galdu, asteragoaz, kolpez kolpe.
eta gure saio elitzake berdina izango, Asier gabe, Asier Gabon. Ez zaitut Frankorekin parekatu nahi, ez dakit, leku honean utzi nazun, kaixo Gabon, Gabon Lauroi. Baina, bueno, zuk itxaso oraindik agian gehiegi ez duzu ezagutuko, baina Asier da gure langile fina hor saretan dauden gauzak bilatzen. Zer gertatu zaigu Hernanin? Bueno, fatxismo Extremadurako prentsa aretotik atera eta zuztu bizian Gipuzkoako Hernani herrira gerturatu zen, Vox alderdi demokratikoko politikari honek begira zer nolako ekintza heroiko egin zuen, bertan jasotako 108 bozkak eskertzeko, hau bai heroia. Buenos días, Vox Guipúzcoa. Aquí estamos en Hernani, donde 108 patriotas, 108 vascos se atrevieron a votar a Vox en las pasadas elecciones. Felicidades. De corazón. Gracias por vuestra hombría de bien, por vuestra valentía. Vox nunca os va a abandonar. Aquí estamos por vosotros. Y esta va por vosotros, por todos vosotros. Besorino esan du. Es que terrible. Itzi gabe, Asier. Venga, fatxismo gehiago atzo gure presidente txitagurgarriak onartutako dekretu baten ondorioz, orain Pedro Sánchezek berak inongo epaieren niritzirik gabe, hemendik aurrera Katalunian eta Espainiar estatu osoko web orrialdeak, aplikazioak eta dena delakoak ixteko boterea izango du. Aplikazioak? Aplikazioak, bai, telekomunikazio... Alegia, itxe ezaketela nahi duten guztia inorri baimenik eskatu gabe. Ze ondo, Nik honi olako gestu bat ateatzen zaitik, jo, ez dakit zergatikan. Eta gero esan dute demokrazia, Bai, horrela salduko dute bintzat. Horrela salduko dute. Bai, eta hain zuzen, Maika Telebistako informatibo nagusian, gakoak saioan, aste honetan Maider Likona informatika ingeniarekin izan gara, eta hain zuzen, berarekin, sareen pribatutasunaz hitz egin dugu, begira, zer norako, txoguntasunez, definitu duen Google. Zuek herria duzute, baina ni joten nintzen ora Burgosa herria, no? Eta beti zegoen, herriaren hasieran, agure bat, gainean, punto estrategiko batean bizi zana, ikusten zuela, herritik izan zen guztia, ateatzen zena, norekin zoazen, norekin ez zoazen, eta gero juten zen, porque ikusten du fulanito, eta menganitarekin, eta nola itxuli zen atxo, porque si joan, kaleti, pum. Hoi da, Google. Hortxe, bai, eske arpeiaten ginen hola. Bideo ikusten, ez da, Asier? Bai. Bera ere, bai, baina hemen. Patriarkatua juez, epaitzen gaituna sortzez, da gure zigorra, bortxa naiz ikusi nahi ez. Lauteilatu gainean, ilargia erdian, eta zu goruntz begira, epaileak, estatua, presidente... Hay que estar a todo. Para gobernar lo que sirve es partir el bacalao. Bidoinu azken egunotan Euskal Herrian alde batetik Txiletik etortzen zaiguna eta bestea Lauteilatu gainean. Eta hementxe bitartean batzuk aurrekontuekin, akordioekin badago saltsa. Eta guzti horren artean Durangoko azoka izan dugu antxe izan gara, Iritsi da! Bazen garaia! Eskerrak eskubilai! Eta badakizu zer, she's got the look, na, Roxette, Mary Fredrickson, atzo hiltzan, gauz hori eta askoz gehiago gurean, kolpez kolpe, has gaitezen!
Gabon deizuela guztioi. Gu astean behin gatoz, baina hau eguneroko kontua da. Ez da mehatxua. Edo bai, batzuk oaindekan hemen. Lauteilatu gainean. Ilargia erdian. Eta zu, goruntz begira. Euskal Herrian emakumeak ere ez gara atzean geratu. Mezua argia izan da. Euskal Herriko Errepublika Federal Feminista eta Euskalduna. Berritxearrak dimisio aurkeztu duela. Baina guk argi daukagu. Guretzat importantena da maitasunaren apologia. Epaileak. Estatua. A ber, buelta emateko horri. Ez, zer? Hori, eta listo! Zoragarria gaizka. Mendekurik ez akaso bartxoren bat. Zatuta daukagun eguna. Vale. Ezin ahaztu, osea, bakean bizitzeko eskubidea, derecho a vivir en paz. Eta bidoño Euskal Herrian. Ez, etzala hauen astunez. Izue gero gor. Mierda! Hau kolpez kolpe da, eta gauzatxo bat esaten dizuet, Emakumeak garrasi ere egiten dugula, eta nahi dugun guztitan eta batzutan gehiagotan ere. Gauz hori eta askoz gehiago gurean, kolpez kolpe. Has gaitezen? Asmatu zerekin bokatuko den programa. Osea...